Hilabete desente daramatzagu lanean, Renfe mugi txartelan sartzeko, integratzeko eta lortu dugu. Akordioa egon badago, akordio teknikoa, eta orain falta dana da, bueno, fleko batzuk, eta Gipuzkoako garraio agintaritzan onartzea. Beraz, usten dut oso albiste positiboa dela Gipuzkoar guztiontzat, mugi txartelan egongo dira ja garraio publiko guztiak integratuta, deskontuekin, tarifa bateratuekin, eta Gipuzkoako garraio agintaritzak baiezko ematen dionean, baia martxan jarriko gea guztiok indarrez, ba, urte bukaeran erabiltzeko mugi txartela Renfen baita ere. Beraz, zorionak Gipuzkoarroi.